Lehenengo da betiko moduen, azken osoko bilkuraren zirriborroa ezagutzera ematea. El primer punto es dar cuenta de la aprobación del acta borrador de la sesión celebrada en junio, el día 29. Bigarrena da, alkatearen ebazpen berri emotea. El punto segundo son los decretos de alcaldía, que van del 260 al 295, es decir, 36. Tenemos algunas de tarjetas de estacionamiento, dos decretos de facturas, luego hay de varias de obras, alguno de actividad y de ocupación de la vía pública, luego estaba la sustitución de Beatriz en el tiempo que ha estado el alcalde de vacaciones. Luego está la integración dentro del consorcio de aguas, la incorporación a la red de saneamiento del Colegio Público de Leitoki. Luego hay varios decretos de bajas de oficio. Luego hay una desestimación de una denuncia de tráfico. Luego hay dos soluciones, una es de la campaña Busti Zaitez, Mójate por la esclerosis múltiple, y también está el del Banco de Alimentos de Vizcaya. Luego también hay una medida adoptada con respecto a las piscinas municipales de verano para que solamente vayan los abonados. Luego varias bajas. Bueno, eso, hori ez dakit dakizuen. Hori, aurtengo egoera dela eta, bueno, pasen urtean bezala. Bai, pasan urteko berdina, eh? Bai, hori da. Bai, eguneko sarrerak ez saltzearena. Hori da, ze arriskua zegoen, gau, jendea kanpotik etortzeko eta hemengo, orduan, hori dela eta erabaki genuen hori, eh? Bueno, está, luego también la contratación de auxiliar administrativo para los servicios sociales, una vez que se ha jubilado el anterior titular, Julen Marcuartu. Luego tenemos un nuevo recurso contencioso administrativo interpuesto por el señor Bilbao. Lo único de este recurso un poco sorprendido porque no tiene mucho sentido. Hay una parte que es principal y luego a lo último hay una accesoria y hace 3 años pidió aquello que no tiene sentido ahora 3 años después y ahora interpone el recurso y motiva el porqué. Y parece ser que es una reclamación contra la comunidad de vecinos. Pero ya nos ha interpuesto un recurso contencioso administrativo. Luego, hay varios de actividades culturales, varias contrataciones de actividades culturales que son de teatro y de ese tipo de cosas. Sí, son varios que hay. Y luego también hay otra concesión de licencia de obras, las ayudas de emergencia social. Luego hay 2 decretos de fraccionamiento que han pedido para el pago de impuestos. Y luego está la subvención para la realización de cursos de aprendizaje de euskera y el decreto de convocatoria de este pleno. Hirugarrena da, ekainaren egindako udal kontaketa aktaren berri emotea. El punto tercero es dar cuenta del acta de arqueo municipal de junio, a 30 de junio del año en curso. Laugarrena, aurtengo ekitaldiko udal aurrekontuaren lehen 6 hilekoaren gauzatze egoeraren berri emotea. El punto cuarto es dar cuenta del estado de ejecución del primer semestre del presupuesto municipal del ejercicio actual. Bosgarrena da aurtengo ekitaldiko udal aurrekontuaren bigarren hiruhilekoaren berankortasun txostenaren berri emotea. El punto quinto es dar cuenta del informe de morosidad del segundo trimestre del presupuesto municipal del ejercicio actual. Seigarrena da, zatikapena duten trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga itzultzeko eskaeren berri ematea. Ibilgailuen erroldan behin betiko baja emateagatik. El punto sexto es dar cuenta de las solicitudes de devolución del impuesto sobre vehículos de tracción mecánica fraccionado por baja definitiva en el padrón de vehículos. Zazpigarrena da, 2021etik 2025erako aldiko bake epaile titularra. Eta ordezkoa kasu honetan ez dago, osea, da titularra. Hautatzeko espedientearen berri emotea. El punto séptimo es dar cuenta del expediente de elección de juez de paz titular sustituto no ha habido. Entonces solamente es de juez de paz para el periodo que va comprendido entre 2021 y 2025. Bueno, hemen prozesu bat zabaldu egin da, publikoa izan da, legeak agintzen duen moduan, eta pertsona bakarra aurkeztu du bere burua, eta bueno, oraingo, bake, zera, bai, pertsona berdina. Eta orduan, bueno, bera izango da hurrengo 4 urtetan, bera jarraituko du izaten, hori, postu horretan egoten, eh? Zortzigarrena, Juan Luis Muñoz Santa Maria jaunak, Gonbirabaiseko Sabino Arana eta Goiri kaleko 5. zenbakian dauden lau lokaletan, merkataritza erabilera izatetik 10 etxebizitzaentzako erabilera izatera aldatzeko egindako eskabidearen espedientearen berri emotea. El punto octavo es dar cuenta del expediente de solicitud de don Juan Luis Muñoz Santa María de autorización del cambio de uso de locales comerciales a 10 viviendas en 4 lojas sitas en la calle Sabino Arana Goiri, número 5 del municipio. Bederatzigarrena da, korrespondentzia berri emotea. El punto noveno es conocimiento de correspondencia. Ya habéis visto el informe mensual de la OTE UGAO Kirola, referente a las instalaciones deportivas, el programa de presupuesto elaborado del día 3 al 12 de septiembre con el motivo de las no fiestas. Luego está la acta de reunión del Comité de Agenda Local 21 del día 8 de julio de 2021. Eta azkena da erregu eta galdera. El último punto es ruegos y preguntas. Aritz, ez? Ez, ez. Bueno, nire aldetik, hiru gauza komentatzea. Bueno, badakizu, kiroldegiko igerilekuak itxita daudela, eta bueno, hor, itxita daude, aprobetxatzeko, lan ezberdinak egiteko eta mantenimentuko lanak egiteko. Eta, orain arte, osea, orain, igerilekuko harmailetan, zati bat kentzen ari gara, eta hor jarri egingo dugu, sauna, enpresak jarri behar zuena, holan pliegotan eskatu genuelako, eta ere, aprobetxatuko dugu, baino turko deritzona jartzeko bai? Hor. Erralak zeuden leku berdinean. Bai? Hau, bueno, azkenengo zerako, erabakia izan da, eta, bueno, adostu egin dugu enpresa eta gure artean, guk, baino turkoa uste dut 20.000 euro inguru balio duela, udalak 14.000 euro jarriko ditu, eta enpresak 6.000? Bale, gero beste alde batetik, hori, kotxe elektrikoak kargatzeko, kargadorea jartzeko, bueno, lanean ari gara? Eta, bueno, informazio gehiago pixka bat aurrerago emango dizuegu. Eta ere eskolako saguak edo kolunpioak aldatzeko ere, bueno, aldatzeko asmoa daukagu, eskolakoekin hitz egin dugu ja, jakiteko berriz zeintzuk diren beraien nahiak, eta, bueno, esan digute ja ze kolumpio motak nahi dituzten, eta, bueno, ba, hau guztia izango, osea, udan ez dugu aldatuko, ze lizitazioa eta egin beharko dugu, baina, bueno, asmoa da ber gabonetarako edo aldatzen ditugu? Ados. Orduan, bueno, ba, printzipioz nire aldetik besterik ez. Vale. Oporrak hartu behar izan ezkero, ba, opor onak izan, zuek ere bai, Berdin. Eta zuek bai, Iñigo, baldin bazoaz, eta guztioi. Orduan, bueno, opor onak izan, eta iraila arte, eta zeo zer badago aldiz aurretik? Egongo gara, bale? Ederto. Eskerrik asko. .